Kulturako Foru Diputatu Miren Josune Arizondo jakinarazi du zein berritasun egongo diren Bizkaiko Foru Aldundiaren Eskola Kirola programaren aurtengo kanpainan, eta nabarmendu du programa hori Bizkaiko ikastetxe, guraso elkarte eta Kirol Federazioen laguntzari esker garatzen dela. Eskola Kirola programan lehiaketa jarduerak, Aztapeneko jarduerak, aisialdeko jarduerak eta teknifikazio jarduerak jasotzen dira, eta eskaintzan 50 kirol modalitate baino gehiago daude. Web orrialdean irubebikoitza.bizkaia.net/kirolak eskaintza zein den zehaztasunez azalduta dago, eta aukera bakoitzaren ezaugarria zein diren eta izena emateko zer egin behar den. Kulturako Foru Diputatuak agerraldian honako baderazi du. Bizkaiko Foru Aldundiaren erronka nagusia da kalitatezko kirol politika bat egitea eta politika hori zorroztasunez kudeatzea. Hala eskatzen baitu gaur egungo egoera ekonomikoak. Kirola eginez gure gizarteko gazteenek barneratzen dituzte txikitatik, eguneroko bizitzan eta gizartearen edozein arlotan defendatzen ditugun balioak. Aurreko edizioan 47.600 pertsonak eta 624 erakundek baino gehiagok parte hartu zuten.